Kaixoak! Kaixo! Zemuz debate? Ongi ez da? Gu bai! Bai, gu hemen txetekala. Ez hemos pasado zute aurreko aste buruan. A ver, aiora probatxoa, enteratu geha hintzen ulama inguru bat Durangon. Ah, bai! Zemuz juntan, a ver, konklusioa. Egia da. Nik gauza bat onartu nahi dut, osea, aiora probatxoa, junitzen zu ikustea, osea, nahi nuku zure mainguru ikustea, baina azken eta bertan gaiten nintzen. Ya está, esan dut. Poteoak irabazizun. Bueno, poteoak edo. Bueno, ikusi dugu sareetan, erantzun dezutela gure lehenengo bideoari. Denboraldi berriko gure proposamenak eta egin genitun eta zure erantzuna baita ere jaso dugu, ez? Bai, egia zan, jende asko animatu da. Bueno, asko ez, baina bueno. Aktibeto batzuk edo, beste batzuk, baina bueno, gai batzuk ja planteatu dituzu eta mitxe gaude, bueno, gai horiek hartu eta bueno, ez dakigu noiz ingo ditugun gai horien inguruko bideoak, baina bueno, hementxe gaude. Hori da. Ez gaude urte zarretan, osea, gu gara beti eleganteak. Ez. Ez zate konfunditu ez gea, anigarti buru eta... Egin ezakegu Pedrotxe bat. Kanpaikadak eman ditazkegu. Con Pedrotxe. ETV-ko zuzendariantzako mezua, bai, datorren urtean, Arantzazun, Maitia eta Mari Carmenek kanpaikadak eman nahi ditugu, mesera. Hori da. Bueno, total. Toma tierra. Bai, desbiatu agea eta desbiatu egiten geha oso erraz. Egin nintzen pixka bat, aurreko aste buruan egondan Euskal kultura eta Euskal Herrian dagoen fetxa garrantzitsunetako bat inguruan nintzaiteko, Inorrezin da faltatu, eta faltatzen dira edo gartzelan daude edo ez dianteratu. Orduan, bueno. Pues Euskal Herri osoa egonda kasi, Durango kazokan. Eta Durango kanpoan dagoen tabernetan. Plateroena inguruan, bueno, jende asko bildu egiten da urtero, eta gue bai ongea urten, eta ia zan, bueno, oso gustora. Durango azokaren inguruan hitz egin beti manera dugu, egun behar dugula pixka eta hausnarketa, ez? Pixka bat eredua azkenean ematen du, ez? Durango da urtean dago fetxa bat, mundu guztia juten da, eta erosten du pillo bat. Gainea, noiz da Durangoko azoka? Noiz da, ze fetxatan ospatzen da? Zein dia egun potenteenak? Zein dia Euskal Herriko eusnopak joaten diren eguna? Konstituzioaren eguna, Inmakuladan eguna... Ez que nik usten dut, gabonak urbiltzen dazen bitartean, doazten enean, kontuatzen gara derrepente ez, nola gure urte guztian dauzkagun... Inkoherentzietaz. Hoi da, inkoherentzietaz, ez? Eta nola urte guztia bazen pitxak nahu egingo eta derrepente gabonak iristen dira. Gauza da, lehen aipatu dugun bezala, jendea hasi dela animatzen, ez? Gauzak proposatzen eta bat. Eta guri okorritu zitzaigun, sare sozialetan, Twitterren eta Facebooken galdera bat botatzea, eta bota genitun bi gai. Kasu honetan, Facebooken, bozka gehien jaso zuen gaia, inkoherentzien izan zen. Orduan, zebaz dugu egiten bideo hau inkoherentzien inguruan? Ikusten gabonak datoztela eta pixka batez dena itortzen dezkigula pixka bat. Bai, azoka, kontsumismoa, data, arrotzak... Familia, lagunak, bueno, inkoherentziak orokorrean, orduan, bueno, hasiko gea, ez? Venga, bentro bito. Eta esan bezala, hasiko dugu hitzeiten inkoherentziai buruz, azkenean norbera bere inkoherentziai buruz, baina, nola youtuber da gehan baita ere, nahi dugu pixka bat hasi rollo challenge. Bai, eta erronka bukaeren botako dugu, bale? Bai. Inkoherentzetatik hasita, niri okurritzen zait bat, eta dela oso ohikoa eta gainera, hola ja sare sozialetan gaudela sartuta eta ez dakitzen bat argazki ikuste ditugula, eta argazki horietan agertzen diren gorputzak eta bat, hori guztia delatan niri okurritzen zait lehenengo inkoherentzia, eta inkoherentzia hori normalean gorputzekin gertatzen zaigu, ez? Gainera, kanal honetatik, Maritzun Olagoaz kanal honetatik, askota errepikatu dugu, gorputzen aniztasuna oso garrantzitsua dela, forma, kolore eta altuera eta zabalera diferentako gorputza daudela, baino, bai egia da, gure desira, zentratzen dugula askotan oso gorputz normatiboetan, oso ohikoetan, ez? Badakigu zentzu dian gaur eguneko edertasun ereduak, orduan. Hori da. Matia, zu, inkoherentea zea? Lehenengo bideoan hitzein genuen, ez? Pixka bat, ez? Nola denak daukagun gorputz ezberdinak, ez ditugun onartu behar ditugun, ez? Gorputzenak anormalak gehala, dena onartu behar degula, baina gerekia da baita ere, gure gorputzen artean jartzen genula Xabi Alonso eta jartzen genuen hor bere gorputz guztia erakusten. Bai. Inkoherentzia, ez? Baina eski Xabi, euskalduna, futbolaria, jatorra, donostiarra, horre denak laguntzen du. Bai, ja, honetezkela beste faktore batzuk hori da, baina, bueno, ja, gorputza da sartzen zaiguna. Osea, inork ez daki euskalduna dan, nola ditzen dan, nongoa dan, ez? Baina, gorputzak eta sudurrak, bai, ama, bakatu, Baina eski lehen du gaitzaiten Durango azokataz, eta Durango azokan ikusi gaitu mutila. Ai, ama. Egitan, eta ze sudurra. Ai, ama, ze sudurra.
Bueno, gorputzena da bat. Beste bat, Gure harremanen inguruan, ez? Guk hitz egin izan dugu baita ere Grinderren erabileraren inguruan. Grinderren inguruko bideoan bota genuen galdera bat, ez? Nork ez du desinstalatu eta bergero instalatu. Desinstalatu eta bergero, hola. Nork ez du zer egin, esan ez duela egingo, eta egin. Garrantzitsua da olako bulgetan sartzen geranean, ez? Pixka deskonektatzen jakitea, eta esatea, pertsona gara, eta... Bai. Eta zu, Mari Carmen, inkoherentea zea. Aski. Konsumismoa aipatu dugula, bueno, Grinderran gaiare konsumismoa dela hain batean, baino konsumismoakin jarraitzen dugula, nire okurritzen zaitu, hain Gabonetako kanpainetan, ez? Dagoen hipokresia horren aurrean guk zer nolako jarrera hartzen dugun, eta nola usten gehan kutsatzen, ez? Eta zu, inkoherentea zea? Nik uste dut baita hor badagoela boterea harremanarekin zerikusia daukan zeo zer, ez? Azkenan, ez, banko de alimentos eta bai, zuk ez duzu nahi beste norbait gozea pasatzea, baina derrepente Gabonak iristen dira, eta derrepente banko de alimentos zuk ematen diozu norbaiti, ez norbaiten gainetik bezala jartzen zea. Bai, klase sozialekin oso lotua dago, Urtean zehar kaletik ikusten dugun pertsona bat eskatzen ari da dirua, eta igual jendeak bestalde batera begiratzen du, baina batean Gabonetan sartzen zaigu olako sentimendu kolektibo bat, badirudiela nola kristaba gehanez lagundu behar ditugula gure berdinak, eta bar, Mari Carmen, osea, mesez, inorrek ez ulertzea gu ari gala hitz egiten beste puntu batetikan, Hemen dena gera berdinak, eta nik uste dut gure buruaren pixka eta autokritika egiten ikasi behar degula. Botatzen ari garen inkoherentzia hauek gure inkoherentzia dira. Noski baiet. Zuen inkoherentzia bakizute, komentarioetan utzi beharko dituzula. Hori da. Bueno, horrekin lotuta, ez? Pues, kanpainak, UNICEF... Gabonetako kanpainak, hori da, eta, bai. Lagundu behar duenari, egon familiarekin. Gero urte guztia zer? Bakoitza bere aldetikan, bakoitza bere interesetan pentsatzen, eta bakoitza berea egiten, eta gero Gabonak iristen dira, eta derrepente zer? Pum, pum. Urteko antzerkia, representazioa, Gabonak. Dena pozik, umeire egira, eta derrepente representatzen da, mundu guztia pozik dagoela. Urtean zehar, zure zenidetaz paso egitea, eta batean Gabonak iristen dialako, Olentzero eta Mari Domingiri enkargatu opariak batetik, eta bestetik, gure zenideen artean eseriola normal. Analizia jende gutxik egiten du. Bai, eta zotan gure familiakoi galdetzen diegu. Zelan zaude, zelan lanean... Bueno, holako gauzak igual urtean zehar ere galdetu daitezke, ezta? Bueno, hori izan daiteke beste inkoherentzia bat. Dena dauzkagunak, eta hemen inorrez da perfektua, eta hemen guk ere egiten ditugula. Zer dira inkoherentziak? Baina, bueno, inkoherentziak orokorrean, eta hau da hemendikan bihari nahi dizuegu mezua. Inkoherentziak ez dira zertan txarrak izan behar, de hecho, ez dira txarrak. Hori da. Eta Gabonak, nahiz izan kontsumoderako eta erlijio kristauak sartu dugun festa bat, azken atera pasatzen dugu, ondo pasatzeko maite dugu jendiakin eta disfrutatzeko. Bai. Azkenen gorrein gelditzen geha. Malguak, baino kontsumo orduratxo eta jasangarria. Eta bilatu inkoherentzia desberdinak baita ere. Osa, bilatu inkoherentziak ere. Igual inkoherentzia izango da, ez dakit, nik enuke hau egingo, baina, bueno, eta inkoherente, ez? Eta zuek, inkoherentea zeate? Bueno, guztiak kontatuta gero, orduneko belituzke jakin zein dian, dakit, ez? Euskal YouTuberren pixkat inkoherentziak. Bai, eta hortako, nola Euskal YouTuberren artean, o bentsat YouTuberren artean orokorrean, erronkak edo challenge horiek nola planteatzen dianez. Orduko daukagu proposamen bat. Hori da. Eta gaurkoan, Aiorari, erronkari nahi diogu bidalia ber posible duen berak egitea, bai? Hori da. Ordun, Aiora, erronka! Esan, zein dan, zure inkoherentzi bat, eta zure inkoherentzia esan da gero, beste norbaiti luzatu challenge. Bai, o erronka. Hori da, bale? Zuretzako erronka, Aiora. Aiora musu bat. Bueno, maitiak, gure inkoherentziekin, nazioen inkoherentziekin, bat ikusiko bakalian, Santo Tomasetan, Gabonetan, edozein astelenetan. Hori da, eta jarraitu inkoherente esaten, eta jarraitu inkoherentzia horiekin bizitzen. Bueno, esan dakoa, orduan Gabonetan ikusiko dugu elkar. Kontsumo arduratxoarekin, familian zaintza lanak egiten, gure ura zaintzen, besteak zaintzen, eta esan superpozik gaudela, opari bat izan dugulako. Ez dakit ikusiko zen dute sare sozialetan. Hementxe dago... Begira ze polita. Bai, hemendik kriston besarkada potoloa oso polita da, oso guapo eta elegante agertzen gea. Oso maitakorra, oso alaia, ez dakit, ez? Baina batean dut titiri. Beraz, eskerrik asko, inaut. Bueno, maitiak, Bueno, baiantza, esan dakoa esan deu, eta... Urrengora arte. Hori da, urrengora arte. No, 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 no.
Bai, guk ere inkoherentzak ditugu. Hori da, Karol honen esentzia. Kalean topatu nuen. Betxu. Bai, apaz natu egin nuen. Kalekumea. Etxe eman. Betxu. Divine dirudi. Divine. Eta zuk, gabonetarako zeu pari eskatu duzu? Rom-pom-pom-pom. Maitia! Bueno. Hola, Manola. Hola, ¿qué tal? Ai, tengo calor. Ez zaitik uste modelitoa. Ai,